Kaixo, ongi etorri. Guela txinuko ikasleak gara eta gaur Afrikako antzerkiaren dugu. Espero dugu zuen gustukoa izatea. Orain aurkezpena. Orain dela urte asko Afrikako herri batan egundoko borrokak gertatu ziren. Gerra gogorra izan zen bertan, 7 tribu bakarrik salbatu ziren. Okerrena zera da, tribu bakoitzetik lagun bat bakarrik gelditu zera. Azer komeriak bai, 7 lagun bakarrik bizi ziren hain baso handian eta zazpiatu ikarriko zezina. Mando mezketaren astuan izala ikarriko zezina. Ja. Bazuek nortu zire jakin ezazuen aurkeztu modizkizuegu. Hemen lehenengoa. Ikusten duzen elementu Afrika iparraldean bizi den tribu kaskenkidea dugu. Toraz tribua Saharako basamortuan bizi da. Orain bigarren aurkeztuko dizuegu. Ikusten duzuen elementua Afrika erdialdeko herrialdetan bizi den tribu kaskenkidea dugu. Bakongo tribua Kongon bizi da. Orain hirugarren aurkeztuko dizuegu. Ikusten duzen elementu hau Afrika hegoaldeko herrialdetan bizi den tribu kaskenkidea dugu. Roskimano tribua Botsuanan bizi da. Orain laugarren aurkeztuko dizuegu. Ikusten duzuen elementu hau Angolako lurretan bizi den tribu kaskenkidea dugu. Herero tribuko kidea. Orain bosgarren aurkeztuko dizuegu. Ikusten duzen elementu hau Etiopiako lurretan bizi den tribu kaskenkidea dugu. Danakil tribuko kidea. Orain seigarren aurkeztuko dizuegu. Ikusten duzuen elementu hau Sudaneko lurretan bizi den tribu kaskenkidea dugu. Atxori tribuko kidea. Orain zazpigarren aurkeztuko dizuegu. Ikusten duzen elementu hau Namibia iparraldean bizi den tribu kaskenkidea dugu. Unba tribuko kidea. Horrela Afrikako erregean orotzen eztabaidan hasi ziren zazpio. Aizu, ez ere egiten duzuen nire lurretan? Aizu, ni nire lurretan nago, ni naiz Afrikan agintzen duena. Nonik atera duzut antzukeria hori, ari nago nik agintzen dudan hemen. Tontoak dirudi zuen, nirik izendatuko noite Afrikako erregea. Izendatuko zaituztela baezak imanor, nik uste hau zazpiak bakarri bizi garen hemen. Beste guztiak hilira gerran, hilira, hobetu zen. Horrela da, nire familia guztia hil duzuen. Zuen dena zeritu hiltzeian, nire nahiaroa guztiak hilditu zuen. Zuek bakarrik ez nireak ere bai. Afrikako herrian hori izango dugu batean, bakoitzak gero gure aurkeztuko dugu atzaren izan gure tribua Nik ere ez, makilonekin nire sakabatuko dituzke. Borrokan egin dugu parlamentu rekafizikoa presako borroka baizik. Zer? Aitzeko izan zuen garen guztia ados gelditu zentu aitikoa. Kalteatu zenearekin, hala ere beraien nolakoa itzaien ziren. Ezagututa presioa kontu horrek ez daki bakoitze batek ote zuen. Kontu presioa ere izitatzeari ekin zioten. Afrikako erregea nahi izango zen jakiteko. Desertuko lurretan inoiz ez lurretan, eguzki beretan blain, gaur ditu nila nahi, tuareg, gainea bi azapi barrutik angizaki. Bizi open ale, na Afrika ere! Ni kongoko bakongoz, bizi dut irango, nire makita esto, dut hainbat laizto, korputza dut arrezko, borrokarako atuz, ibaiak aldatzurako isuritako odorez. Ni kongoko bakongo, errege naiz izango! Oskimano bakana, os nire deia darra. Irukat indarra, nera putarezi, utzen no berezi. Orkaritzat ezitena doazi ezi. Etxarentzat gaitz, nerekin duan doa, Afrikako izango nahi. Ikartu dut labana, irtenek banan, Afrikako lurretan barna, erroketxaran araman, erero, egon bona zer, errebizanta gero! Ni nahi zenak
agintari Afrikako lurretan mirari. Ni naiz denakil, nire antzarekin denakil! Atxori, hor nire lema, ni naiz triburikoren, atinbaratzen askoetara zirekatela hori. Ni naiz arkaio gora, azkara eta bizkora. Afrikako artxoran ez baina igezkola erregi izan zera danborotxekin batera. Ni nire atxamakeke. Hora eritzen naiz nirekede egilea. Egitu zuedenak nirekede maiteena. Izuribiko dela zuzte bat arteik egoela. Jokoan dago horea definatuko du nebea. Ni nire atxamakabila. Zena bailen du egilea. Azken boraka. Baina pasaren apunen azal, ortezen eztabaidatzen hasi ziren primariak. Ez ekiten pertsona bezala portatzen, eta jakitekoan zer guzti honez nola bukatu behar zuena. Nire poesia izan da enetan honena. Baizera, nire poemak asko zere funtziogarriagoak diretzura baino. Hala besteak nireak ziren bihotzera egizten diren horietako. Bihotza, hemen bat onkai dorkemen bihotzik, argi dagoz kalera batoz jarriko. Nik batekin nola bukatuko dugu. Nik ere bai, elkaritze! Gora, txuri! Gora, umak eta umbarrak! Umba, umba, ramba, ramba, tumba, tumba, umba, umba, ramba, ramba, tumba, tumba. Baina guztia baina maizetan pentsatzen dut zuen, noski. Afrikan gizakez gain animaliak ere bezauden. Eta eurek ere noski Afrikako ere bezan ez zuten. Horrela botako izan animaliak eta bezauden. Animal arteko lehia. Animalia guztiek Afrikako ereigi izan nahi zutenez bakoitza bere doainak azaltzen hasi zen. Lehenengo elefante hasi zen hizketan. Ni izango naiz Afrikako errege, trompalia doalako. Naiz animalia bonita, indartsua baita ere. Dudarik gabe izango naiz, baso dago errege. Baina gero elefantari xirafak erantzun zio. Elefante jona zuzitzu ditu Afrikako erregea. Oso aldeara zarelako. Nik zuk baina lepo luzako dokagun, izango naiz Afrikako erregea. Leporik luzena dauka, hemengo jirafa honek. Eta nire lepoa mugituz, dantza ere egin dezake. Baina onderen jirafari lehoiak erantzun zion. Jirafaria, ziozik zara ezan Afrikako erregea. Eztaritxara zarelako, nizango naiz Afrikako erregea. Baso honetan izango errege egokiena. Lehoia dugurarik gabe munduko estarronena. Baina ondorek lehoiari gelak erantzun zioen. Jana zuzti zara ezan Afrikako erregea. Baina erantzatu egoten dut Afrikako erregea.
horiek bezala. Talde honen txunari eurak lantzen ziren. Baina ondoren zerrari eta beste guztiei dordoka erantzun zien. Zerrandea, zuezari izango Afrikako herrian. Tximino jauna, zuezari izango Afrikako herrian. Imelandea, zuezari izango Afrikako herrian. Lehi jauna, zuezari izango Afrikako herrian. Irafardea, zuezari izango Afrikako herrian. Elefante jauna, zuezari izango Afrikako herrian. Orduan hori izango da Afrikako herria? Zuezara izango bintzat. Zugeldu egin Afrikako herria izateko. Bai eta gainera oso zuzazara. Baina ez dakizu zoitzetan gore gotzen. Eta zerokera izatxin ditzat. Nik asko zede politikoa dira. Arrazoia daukazue, ni zinez izango Afrikako herria. Ine berrizo izango Afrikako herria. Denok berdin agindukoak dugu. Ez gaude ados! Dordokanaren ideia oso nazio. Hemen berdin aginduko zutela eta Afrikan ez dira benelin proposatu zuen. Baina bertan bali argi zeuden ados. Hala ere dordoka bagintzera mazurra gaine txetxoak onditu ziren. Etxea pasako dine, emenganaka jakina, orduan denetik izango dute nire iritzi berdina. Horrela bere etxea banan pasazio. Oskolaren magia banan pasazio. Hainbeste iritzi zaldatu zuen. Afrikan ez da erregerik egongo, denok berdin aginduko dugu. Afrikan ez da erregerik egongo, denok berdin aginduko dugu. Afrikan ez da erregerik egongo, denok berdin aginduko dugu. Afrikan ez da erregerik egongo, denok berdin aginduko dugu. Afrikan ez da erregerik egongo, denok berdin aginduko dugu. Afrikan ez da erregerik egongo, denok berdin aginduko dugu. Oso ondo, orain erabakia ospatzeko bertso bat abestuko dugu. Basonako animalia, oso pozik gaude gaur, gu azkenean izango gara, batera bizitzeko bai, erabaki bat hartu behar da, hitz egingo dugu lasai, eta horrela biziko gara, denok pozik eta arai, eta horrela biziko gara, denok pozik eta arai. Narratzailearen egin duena, Ane Ramos. Narratzailearen egin duena, Aitor Lara. Narratzailearen egin duena, Iraia Pérez. Narratzailearen egin duena, Daniel Farares. Narratzailearen egin duena, Jokai Zenzan. Narratzailearen egin duena, Erik Martínez. Narratzailearen egin duena, Eslava Olegno. Atxolirena egin duena, Ainhoa eta Bizkaia eta Xer Garrido. Manuaren egin duena, Ibai Sánchez eta Aian Media. Ereraren egin duena, Mikel Fernández. Horretan egin duena, Leia Claramunt eta
Iaia Salazar. Eta zera Goikotxea. Ane García. Tximinaren egin duena Gaizka Martínez. Iaparene egin duena Andoni Lopetegi. Zerrabila egin duena Joan Martínez. Dordopadena egin duena Hugo González. Zerrabila egin duena Sarai López. Lorena egin duena Ani López. Zerrabila egin duena Laia Lekaro. Naratzailearen egin duena Daniel Álvarez. Narratzailearen egin duena Arkaitz Errozena.